urte, hasieratik, elkartu ginela Erandioko gazte majo batzuk, eta egin gure gauzak egiten. Eta zer izan da niretzako asanblada? Guztia, nire bizitzaren parte. Koloreak, utopia, eztabaidak, oihuak, irribarreak, kolpeak, mila hitz, mila sentimendu eta mila borroka. Herritik eta herriarentzat. Hau Erandio! Ni asanbladan hasi zenean, orain dela 5 urte, hasieran duda batzuekin, baina azkenean oso gustora sentitu naiz eta pertsonalki uste dut niretzako formakuntza bat izan dela eta asko abestu naizela honekin, pertsona moduan. Asanblada sorreratik eta zer ekarri didan, jendearekin gauza berriak konpartitzea, gauza berriak sortzea, eraikitzea eta errealitate berri bat amestea. Kaixo, ni asanbladan urte terdi daramat gutxi gora bera. Asanblada hasi zenetik ni eta kuadrilla parte hartzen duen eta amaieran asanbladan amaitu dut, baren gaztetxan. Así que asanblada egin diren aportazioa, niretzako oso positiboa, da nire bigarren kuadrilla bat, eta orain gaztetxarekin zara indeke implikatu nagoelako, jatzen dut agia edozer gauza, niretzako oso positiboa. Eta asko posten naiz asanblada 5 urte betetxea eta espero dut beste 25 betetxea. Apa peña. Yo llevo unos meses en la asamblada y me ha aportado mucha felicidad, mucha alegría y mucho estrés. Apa peña, ni hasi nintzen hasieratik asanbladan, batez ere ikusten nuelako herrian nahi genuela gauzak egin, ez genekin nola egin, eta azkenean ni eta beste 4-10 pertsonen artean erabaki genuen asanblada sortu edo asanbladarekin hasi, eta berez orain dela 5 urte eta hemen jarraitzen dugu. Halako esaldi edo frase bakar batean azaltzea oso zaila da, batez ere bizitzako parte bat izan delako asanbladaren esperientzia. Eta pertsona moduan, garatxa eze aparte, gauza pilo ikasi ditut, jende berri ezagutu, jendearekin nolan harremanetan egon, eta batez ere ni pertsonalki garatu eta nituen ideiak transmititu eta nituen gauzak egiteko gogoak aparte transmititu, lortu egitea. Asanblada oso pozgarria da, jende asko ezagutzen duzu eta zu nahi dituzun gauzak bete aldituzu nahi duzun modun. Oztopoak udalarena bakarrik. Erandio berpiztu dugu. Azteo mugitu bergarela pentsatzen dudalako eta hori asanbladan mugitzeko erabat da, eguruak lortzeko. Ni asanbladan sartu nintzen, nire ideiak dituzten pertsonekin juntatzeko eta horrela. Hasi ginen asanbladarekin, badira 5 urte, gazte gutxi batzuk ikusi genuen gure herrian, ez egoela gazteon arteko harremanik, ez egoela gazte mugimendurik, eta gerina horrekin hasi ginen elkartzen eta gure ideiak batzen, eta gero eta handiago, gaur egunen arte ez, hemen gaudela gaztetxean. Azkenean honek bizitza erabat aldatzen dizu, ez? Goizetik eta gaur arte bizitza eredu desberdin batean sinisten dugulako, Erandioko gazte desberdina izan nahi genuen. Ez genuen nahi jasotzen genuen eredua jarraitu eta horregatik hasi ginen lanean eta gaur garen pertsonak oneri esker gara. Oso denbora gutxi daramat, baina aportatu didan ilusio bat, egin ditugun gauzen batik eta horrela gustatzen ditzaidalako eta dauka horrelako ilusio bat
gauza guztia hondatik, eta horrela. Gu ibiltzen ginen Erandioko kale baten eta itxizutenean kalea bota gintuzten kanpora eta hasi ginen elkartzen jendea eta sortu zen asanblada. Hasiera baten batez ez nekien zein motivazioarekin hasten nintzen, baina gero aurrera joan dira urteak eta nik uste asanbladatik azpimarratu alditu dela nire kasuan bi gauza oso importante. Alde batetik herriko arloa edo, herrian egin ditugun proiektuak eta proiektu horiek burutzeko aukerak eta jendea ezagutzea edo elkar lan egitea jende berriarekin eta bestetik niretzat garrantzitsuena izan dena arlo pertsonalean. Nik uste urte hauetan batez ere garatu dudala jakimina eta ez dakit kontzientza kritikoa edo. Igual planteatu ditu gauza berriak, jakin gura eukin dut arlo desberdinetariko gauzen inguruan eta gainera importanteena igual aukera eukin dudala kontzientza kritiko hori beste pertsonekin lantzeko aukera izan dudala eta horren inguruko proiektuak aurrera eraman ditu dela. Ni duela 4 urte edo gutxi gora bera nintzen asanbladan eta honek pilo bat aldatu nau pertsona modun. Zer ez dakit, gauza pilo bat ikustarazten dizkizu, adibidez, jendeak ez esaten dago beti gauzak holan dira eta holan dira. Eta hemen egoten adibidez ikusten duzu, gauzak bai holan direla baina aldatu daitezkela eta gauzetan sinisten eta borrokatzen eta lantzen gauza asko alda daitezkela, ez? Eta baita ere, ez dakit, gero pertsonalki jende pilo bat ezagutzeko aukera eman dit eta ni beti izaten dut. Hau bizitzen duzunean eta hau ezagutzen duzunean ezin duzula utzi hau droga bat dela. Gauzak sinistu behar direla eta lan egin behar dela eta super guapoa dela.